bere tradizio eta historiagatik. Atunaren eta kontserben sektorean duen eragin sozial eta ekonomikoagatik. Arrantza iraunkorreko praktiketan mundu mailako erreferentea izateagatik. Eta iraunkortasunerako zientziaren alde egiteagatik, Bermeo liderra da atunaren kudeak eta jasangarria defendatzeko mugimenduan. Ezagutza zientifikotik eta praktika honen bultzadatik abiatuta, Bermeo Tuna World Capitalen nahia da atunaren oraingo eta etorkizuneko kudeak eta jasangarriaren liderra izatea. Ozeanoen osasuna sustatuz eta arrantza jasangarria Bermeoren eta munduaren etorkizunerako baliabide iturri bihurtuz. Erronka horrekin sortu da Bermeo Tuna World Capital, aliantza publiko-pribatua. Bermeon, Euskadin eta munduan, atunaren baliokateko eragile nagusiak inplikatzeko helburuarekin. Proiektu bat, denona eta denontzat.